Miren Mendia geologoa gidari izan genuen Urdaibaiko erreserban dauden geologia interesguneetan zehar egindako ibilaldian. Geologiaren ikuspuntutik esanguratsuak direlako, divulgaziorako baliagarriak direlako edo ikuspegi turistikotik ustiatu daitezkeelako aukeratu dira puntuak. Interesguneetara oinez zein autoz bisita egiteko aukera eskaintzen duen dozena bat ibilbidek erreserbako aniztasun geologikoa ezagutu eta ulertzeko aukera eskaintzen dute. Haue dira, igual, besterik gabe, beti ikusten ditugun arroka horietako batzuk, grisak eta jaramonik egiten ez dizkiogun horietako batzu dira, ez? Baina berezi xamarra dira, arroka volkanikoa dialako, oda sumendi batetik ateratako arrokak dira. Gernika inguruan, mendebaldera eta ekihegoaldera dagoen, 10 kilometroko banda zabal batean ageri diren basalto beltz hauek bisitariari adierazten diote duela 100.000 urte Bizkaiko golkoa zabaltzen hasi zela. Horrek zartatu zuen nolabait lurra zabala eta horri esker azpian askoz sakonera handiagora sortzen diren magma horiek kanporatu egiten dira. Kanporantza. Horretarako behar da zabaltzea. Harrien forma borobilduek ere arroken jatorriari buruzko informazioa ematen dute. Izan ere, Urazpiko sumendi batean sortutakoak dira. Saltzen dituzten forma borobilak aztertuta, hemen ikusten dugu forma bola itxurako multzoak ematen dituzte, eta hori eratzeko behar dana da itsasazpiko sumendi baten izatea. Eta uraren temperaturarekin kontaktuan jartzen denean, berehala hozten da kanpoko zatia, eta orduan, bueltak ematen, maldaz bera erortzen dira eta horrela sortzen dira bola horiek. Lurraren historia arroketan idatzita dago, baina historia hori ezagutu ahal izateko harriak irakurtzen jakin behar da. Haiek diotena interpretatzen. Sukarrietan jarritako informazio panelari esker, jakin daiteke Oka ibaiaren itsasadarraren erdian, ganbelu itxura hartzen duten haitzak, Urdaibaien agertzen diren arroka zaharrenetakoak direla. Horiek dira, zaharrenen berri ematen digutenak, eta gogorragoa direnez horra azaltzen zaizkigu. Beste leku batzutan ere bai, baina hemen oso ondo ikusten dira. Arroka biak azpi volkanikoak dira. Ofita dute izena. Sakonera handian sortutako magman eratzen dira, baina ez dira lurrazalera, kanpora ateratzen. Sakonera jakin batean gelditzen dira harrapatuta. Sartzen dira lurrazaleko sakonera jakin batean gelditzen dira harrapatuta, eta kasu honetan gelditzen dira Triasikoko buztin eta gatzen artean hor tartekatuta. Eta horiek dira, hain zuzen ere, itsasadar honetan eta Urdaibaien agertzen diren arrokarik zaharrenak. Kontua da, horiek direla momentu honetan hori erakusten duten bakarretakoak, buztinak eta igeltxoak eta askoz erresago igatzen direlako eta desagertu egin dira. Duela 200 milioi urte eratu ziren eta gaur egun dauden lekuan ikusi ahal izateko lurrazala osatzen duten plaken talka beharrezko izan zen. Talka beraren ondorioz, besteak beste, Pirinio mendiak altxatu ziren. Lurra tolestu eta gero, gainazala Oka ibaiak igatu zuen eta ganbelua agerian utzi. Lurra bizirik egongo ez balitz, ez genduke zer ikusiko. Mugimenduan dagoelako etengabe, igatzen dalako, azaltzen da azpikoa, edo plakak mugitzen direnean, askotan, orogeniak edo tolesturak eratzen dira, zimurtu egiten dute hor, normalen horizontalean eta beherantza sortzen diren materialak zimurtu eta altxatu egiten dira, eta gero igadurak agerian uzten ditu. Hori da hain zuzen hemen gertatzen dana.
Prozesu geologikoak ez dira iraganeko kontua. Dinosauroak lurrazal gainean zebiltzanean eman ziren, eta baita gaur egun ere. Laidako hondartzara sarri joateko ohitura dutenek erraz antzemango dute hondar pilaketen itxura nola aldatu egiten den. Aldaketa horiek izan daitezke puntualak, ekaitza edo haize bortitza baldin badago aldatu egiten da forma, edo izan daiteke ziklikoa ere, mareekin lotuta, edo urte baten barruan sasoi ezberdinetan indar ezberdinekin jotzen dutelako olatuek. Itsasadarraren alde bietara, muino ez oso garaiak ikus daitezke errenkan, bata bestearen jarraian. Haien itxura irakurtzen dakitenek, begiratu batean jakingo dute landarediaren azpian kareharriak daudela. Hartzen duten pinakulo edo piramide forma hori ere modeladu kastikoaren ezaugarri bat da. Ematen du arraultzen kutxa bezala altu eta sakonak piramide itxurarekin. Hor daukagu adierazgarria den bat, ez? Laidako hondartzatik ez oso urruti aurkituko dugu kareharria nola sortzen den ezagutzeko azalpena. Mundakako hondartza ondoko haitzak fosilez josita daude. Fosil horiek agerian uzten dute itsaso hau duela milioika urte erabat desberdina zela. Zeuden itsasoak ziren oso sakonera txikikoak, epelak, klima tropikala zegoen, eta orduan oso kombinazio favoragarria izan zen, horako horren beste izaki bizidun hemen egoteko, ez? Eta orduan, izaki horiek badira errezifiak eta eraikitzen dutenak, kareharrizko errezifeak, koralak eta beste hainbat izaki, errudistak, ostreidoak eta hainbat. Eta horietan, izaki guzti hauek bertan hil eta eraikitzen doa gutxi gora bera, edo gutxinaka, kareharri hori fosiletan hain aberatza dana. Bertan hiltzen direlako eta bertan gelditu. Hortik ataratzen den arrokari lumakela deitzen zaio, eta da inguru hontan ikusten duguna. Kretazeoko altxorrau begibistan dago. Hala ere, gehienentzat oharkabean pasatzen da. Harrigarria izan liteke, pentsatuzkero, mundakara milaka pertsona inguratzen direla geologiaren bitxikeriaz gozatzera. Hau da, herri honetako ezker olatua hartzera.